Arratsalde oinaut. Bardin. Bueno, zer, nun gaude? Otala zelain. Urkulu txaldako pantanuan, 500 metro eskasera dagoen olako zelaitxo bat, aristi bat, eta honetor gare. Hemen bildu gara zurekin, pasain urtean kaleratu zuen diskoa Itzaki, eta ezagutzeko Trigger bezala egin duzun musika bidea, bai beste musika taldeetan ere egindakoa, beti ere txeloa lagun. Hori da, bai, hori aspaldia ziren biria, baina igez arte beti gordeta, eta bueno, bai, horren eskusiaz urratu zaizu eipe. Barneratu gaitezen txeloaren mundu zoragarri honetan. Hori da, guazak. Venga ba. Maite ditut maite, maite zer beste batek, pasua la pinua, pinua bada sua. Inauzu Sarreta mendietan az, 27 urteko gazte bat, eta bueno, eukiote biolontxelua ardatz moruen bizitzan, bikasketak eta behorti bideratu itxut. Eta bueno, ja behin bukatutakoen, mundu profesionalera ero biatu gure izen dut nire jarduna. Karreria bukatutakoen, hori nauken sortzeko gogu, ordura arte beti partiturian menpe eta holan. Eta, muzten aukeria hori sortzeko, holtzare igoteko, eta apur bat ezautzera muteko bai. Hasiera baten, txelua nagoen ikusten, txelua eta botza aldi berien uztartzeko gainitzenik, eta orduen, hasi nintzen luperran eta beste efektu pedal batzun laguntziaz, eta gero txelua emuten dutzen presentzia, baina abotzai bai presentzia asko, idaztia eta beti guzti bizen jat, eta mutuzten aukeria uztartzeko bi alderrizak, bai musikian zera eta baitza agotza. Ninjoen sortzen eta kontzertua joten ez da izar, da beti nauken buruen grabetia eta zozer argitatzea, baina ez nintzen jarten sekula, eta egun baten ja erabaki nagoen jarri minitzela, eta aprobetxau nagoen ordu arte nauken ninja kantuak eta gero beste 3-4 zirriborro naukenak, eta gero nagoen deskarte bat. Tema bakotxa rollo batekoa, dauketzu tekno antza dauken abesti bat, baina bai punk rap antzeko zehozer, eta ez nauken gogorik atiak izteko estilo aldetik eta holan, desenan itzen dute nire movida eta fuera. Txelua bera oso versatila da, eskaintzen zu kajiak dauken dimensioekatik eta perkusio soinu oso diferentiak eskaintzen dutzu, gero arkuaz joseinke, pitxikatuaz bai, atzamarrekin, eta hortan hauketzu gama oso zabala, Eta horrek egiten mutzazu pedalek emuten dutzuen aldaketak, emaitzea hori bomba bat. Rapan influentzia bastante nauken, eta hori zelabait nahaztuta punkan influentziakin, bastante handixe izan dela nigan. Urten da rap azelerau bat, orokorrien, eta violentua ero txokantia, Gero baukot bebai hola kantun badia rap lasaitxuagoa dana, letrak be josi xaudaz, poesia resitau estiloko zehozer, eta gero beste batzutan inglesa txertatu dut baten bakarrik, baina hor saiatu nintzen bai mantentzen estetikia, nauken influentzia handixa de prodigina. Hori esaldi batekin ero lau berbakin esatia dana, Eta hori bai txertatu nagoen, da gero eukin hauen Paul Casalen kolaborazioa, azkeneko teman, hori hardcore estenako
kantante ezagun bat, eta bueno, horrek emusten jogan punch gehiago, ez? Indar gehiago. Triggerrekin paralelo dauke talde bat, Good Strings, Txabalta eta inguruko beste laukidekin osatutako talde bat, eta bueno, ja pare bat disko dauko, hirugarren abe laban dau, eta bueno, hortan bastante konstantea gare. Gero Oñatiko ganbara abez batziakin be kolaboretan dut, daukinen nola orkestako produzion batero. Hori formala, beste ditu, partituria, jarritxa, baltzez eta beste rollo da. Eta gero hori, justo karreria bukatu eta lehenengo kaldiz egon nintzela olako pop rock movida batera, Dan Wilson inglesakin batera izen zen. Etorri izan festibat emuteko eta bandia falta jakon, da horre txelua sartu nutzen, izen zen hori evento puntual bat. Eta gero azken aldi zen, jala 2 urte mungo gaue, sartu nintzen taldien, honekin Aitor Etxabarriakin, eta eukio suertia hori Nilins Parwan lanien parte hartzeko aukeri eukidot. Eta ni diketan horienerako pres nau, da beste edozein proposamenerako zabalik. Jarritxe izen da betian jo izen duten morua, ez? Eta horrek emuten dutzuna, pikia jarten mozu behintzet, pikia estensinua burdinana. Eta horrek emuten dutzu, estabilidade gehiago, eta ez tozu hartu biher lan hori txelua eusteko. Hortan lan bak entzau dutzu eta zehatza hori izen zeike, eta klasikoen behorratik ibiltzen da, soinu askoz garbixagoa eta eskerra eta askoz zehatzago izeteko asko laguntzen dau. Gero beste modu bat, ez da ezaguna, pika barik eta uste dozu bernakin. Eta hori hasieran esperimentetan hortan, horre mutotzuna gehiago da, igual gitarra antza, gitarra klasikoko espainolako rollua. Bera ugerak eta jatzu, eta daukotzu perkusinoak eta itxerako orduen samurtasun gehitzu hau, baina aldi berien galtzeuzu estabilidadia eta egon bizak bi gauzatara. Eta gero zutirik egotia, aldatzen jatzu guztiz angulua, horre sufriuten dugu eskerra gehiago, baina eskumia bai, baina aldi berien grabedadia zure alde dauketzu, horretan itxeko txopak eta hola samurra eta gero irabaztezuna mobilidadia. Azkenean jarritxa oso estatikoa eta joteko rock talde baten adibidez askoz dinamikoa bazara. Eta gero bakarka ibiltzeko estena izua gehiago beteten duzu, bestela jarritxa publikoan dako, publikoa igual zutirik eta zu jarritxa ez da konpaginetan. Tresnak emute dutzuena samurtasuna, ez? Baina hor daukotzu betiko arriskua, tresnia noiz bihurtzen den aukeria ero muga, ez? Eta egisa laguntzen dagoela asko soinua bera ondia moduletan, baina aldi berien zikin juitzen dago asko. Delay-sakin adibidez oso guapo eratzen da holan suabe guztia moruen sokia, baina hor ja kontaktua galtzen zabitz eta sartzen basa bukle hortan behin da berriz ibiltzeana ja
eskua begaldu itzen dau kontakto hori, eta ja apelo joterako orduen, zikin juitzen da asko soinua, ez? Zehaztasun asko galtzen da. Nietako klabia da ikasi apelo, azkenien exigiruten dutzu askoz be gehiago, orduen forman zaz, eta gero hartzen duzu nien tresnak, jaitza duzu zu gurosuna, ez zaitzu mugatzen hortara. Ja, zu domineta duzu aparatua. Triggerrekin eukin hauen kritiketako bat izen zen hori, ez? Abotzak aukela presentzia asko eta txelua jenutzela emuten ez protagonismoa, baizik eta nahuela esprimiruten txeluak emute zen dana eta nik ikasketa gaitxiko gurana eukin eiken trebesiak, ez? Eta, bueno, hasi nintzen barriro klasiak hartzen eta holan, eta hasi nintzen investigetan teknika ezberdinak. Eskumako eskuak emuten dauen aukera danak, ez? Joseke pua moruen, slap hain zeike, instrumento perkutibo moruen ibili zenke, eta gero arkuak emute dutzu aukera mordo bat, ez? Orduen, hasi nintzen hor sortzen olako lantxo bat. Eta, definirauen poliedro moruen, orduen, inauen aurreko bista, alboko bista eta goiko bista. Aurreko bista izango da, ni ero txelua eta bisok zure kontra, aurrez. Duen ez dau trampaik, ez dau ez pedalik, ez ni bakarrik. Gero alboko biztan, gure izenen lantzia talde kontzeptua eta inditxut obrak bi, hiru ero lau txelotarako segun kasua. Eta gero ja goiko biztan, gurean igual psikodelia apurua gehiago sartzia, eta txertatu barrio luperra, baina ez luper simplia, baizik eta bi luper serixien konektauta, eta horrek emute dutzu aukeria montetago estruktura bat, paraleloki beste bat monta, eta gero batetik bestera salto egin, eta horrekin jolastia. Eta hori izango zen poliedro, eta hori daukete helburua liburu moruen argitaratzia, eta gero poliedroko temen partiturak jentiak ikasi alizeteko. Asmoa hori da, azkenien hemen Euskal Herri zen txelo komunidade bat ez dau. Txelo modernoko komunidadia izango gitzake. Alde batetik Peio Ramirez hartu baleik, baina honeko influentzia klasikoak zaleik aukena. Gero beste batetik Mursego, baina gaur egun ja ez dagoela igual lantzen horren beste txelua, baizik eta beste esparru batzuk ikutzeitzunak. Eta gero neu, ez? Nik eukio suertia ibilbide akademiko bat eukiotela, hor jakintzak barneratu ditut, eta jarraitzu dut hortan investigetan, ez? Eta hortan esan, guazen itzen zehozer, balixok ustenan neuri, baina baitza etorkizuneko belaunaldi zeibe bai, formau eta zehozer propioa sortu alizeteko, eta hori Euskal Herri zen sortzeko komunidadetxo bat, eta loratzen fateko poliki-poliki, ez? Ez tein usteldu, bestela kondenautagaz usteltzera, esan dugu garela ni más de más, si, no sé qué, garela la hostia, Europa mailan o mundu mailan, ez da izer, eta beste zentzu batutan zer. Hor ez dau ikerkuntzarako joeraik, ero baliabideak jaztide destinetan, ez? Baina guazen zoze sortzera.